Lau anaia, umezurtzak. Munduan beste asko bezala, etxe batean lau anaia bizi ziren elkarrekin. Egun batean, aita hil egin zen. Baina, hil egin baino lehen, ogi bat eman zien lau anaiei. Aita hil zenean, ogia zatitu zuten, eta sakabanatu egin ziren, lan bila joateko. Bakoitzak bere bidea hartu zuen. Baina ez ziren betiko sakabanatu. Handik 7 urtera berriz elkartzekotan gelditu baitziren lau anaiak. Lehenengoak astronomo batekin topo egin zuen. Astronomoak lan emango ziola esan zion. Eta berarekin gelditu zen. Bigarrenak jostun bat aurkitu zuen bidean. Eta jostunen langintza gustatzen alzitzaion, galdetu zion. Baietz esan zion, eta berarekin joan zen. Hirugarrenak, iztari bat ikusi zuen bidean. Lanbila zebilela esan zion iztariari. Iztariak, eizarako lagun bat behartzuela erantzun zion. Eta horrela, hirugarren anaia, iztariarekin joan zen. Eta zer egin ote zuen laugarren anaiak? Laugarren anaiak lapur bat topatu zuen bidean. Lapurrak galdetu zion. Nora zoaz, mutiko? Aitarik eta amarik ez dut, eta lan bila nabil. Nik emango dizu lana. Zein da ba zure langintza? Ni lapurra naiz, eta lapurretan erakutsiko dizut. Ez, ez. Aitak eta amak lapurtzea ohitura txarra zela esaten zidaten. Ez dut lapurretan ikasi nahi. Nik erakutsi bakarrik egingo dizut. Gero zeuk nahi ez baduzu, ez duzu lapurtuko. Eta lapurtzekotan, jaberik gabeko gauzak lapur ditzakezu. Eta mutikoa, gizonarekin joan zen, lapurretan ikastera. 7 urte bete zirenean, elkartu ziren lau anaiak berriro. Lehen, elkarragurtu zuten leku, egun eta ordu berean bildu ziren, jauzika eta oiuka. Oso pozik zeuden, denak bizi zirela ikustean. Gero, 7 urte haietan zertan aritu ziren kontatu zioten elkarri. Bakoitzak ikasi zuen langintzaren berri eman zuen. Horrela mintzatu ziren. Ze ikasi duk ik 7 urte hauetan? Astronomo ikasi diat nik. Nola esan duk? Nola? Astronomo. Izarrak eta urrutiko gauzak ikusten ditik astronomoak. Hori, ezinezko iruditzen zitzaien beste anaiei, eta ez zioten sinisten. Orduan, gure astronomoak tresna luze bat erakutsi zien, eta esan zien. Ez alduzu sinisten, begira tresna honi. Nagusiak oparitu zidan etxera etorri aurretik. Neuk nahi ditudan gauza guztiak ikusten ditiat hemendik begiratuzkero. Eta ik, ze egin duk? Galdetu zioten bigarren anaiari. Ni ere enauk geldi egon 7 urte hauetan, erantzun zuten. Baina, langintzaren bat ikasi alduk? Bai, josten ikasi diat. Munduko jostunik onenarekin aritu nauk lanean. Nagusiak asko maiten indian, eta ni betirako berarekin gelditzea naizian. Eta hiri, ez aldik nagusiak ez erreman. Bai, orratz bat eman zidak, eta ez duk beste orratzak bezalakoa. Edo zer gauza josten dik orratzonek. Egurra, harria, eta baita burdina ere bai.
Hirugarrenari ere, galdetu zioten. Eta hik, hik ere zerbait egingo uen, ba. Ala, jandalo besterik ez duk egin. Ez, ez, ni ere enau alferkeriatan egon. Eiztari batekin topo eginean, eta berarekin iraganditiat, 7 urteak. Lehoirik harrapatu alduzue. Bai, lehoiak eta era guztietako animaliak harrapatu ditiagu. Eta agurtzerakoan, nagusiak eskopeta bat eman zidak. Baina eskopeta hau ez duk besteak bezalakoa. Apuntatutako guztia botatzen dikonek. Hiru anaiak, laugarrenari begira gelditu ziren. Ark zerrik hasi zuen jakin nahi zuten, baina laugarren anaia isilik zegoen. Ez zuen hitzik egin nahi. Ik ez aldiguk ezer esan behar. Zer egin duk 7 urte hauetan? Guk hirurok zerbait ikasi diagu behintzat. Ik ez alduk ezer ikasi. Nik ere ikasi diat, baina ez duk esaten modukoa nik ikasitakoa. Aitak eta mak ez egiteko esaten zidaten gauza bat ikasi diat. Nik zuek baino zorte txarragoa izan diat. Esa ezak lasai, bildur barik. Zergatik ez diguk ba esan behar. Laurok anaia gaitxok. Ba, ez duzu ezin itxiko, baina lapurretan ikasi diat. Hoiz erakutsi zidak nagusiak. Egun batean, astronomoa korrika sartu zen etxean. Beste hiru anaiei deitu eta esan zien. Baldakizu ez gertatu den. Oraintxe jakin diat kalean. Erregearen alaba eraman omen dik eren sugeak. Eta erregeak esan omen dik bere alaba ekartzen duena errege izango dala. Nik begiratu dian neure tresna miresgarritik eta bazekiat non dagoen. Joan balgaituk laurok. Denon artean askatuko diagu. Ze iruditzen zaizue? Ondoren, astronomoaren beste anaiek hitz egin zuten. Lapurrak hitz egin zuen lehendabizi. Non dagoen esaten badidazue? Laster lapurtuko zioan nik neskatxa eren sugeari. Bai horixe! Eiztariak ero. Ba, nik eren sugea ikusten badiat, laster botako diat. Ikusiko duzuen nik eskopeta luzatzen dudanean. Eta nik, zegin behar diat, galdetu zuen jostunak. Aspaldi eskaituk elkarrekin ibili, eta atorri ere geurekin erantzun zioten. Eta horrela, prestatu ziren laguanaiak eren sugearen alaba, eren sugearen atzaparretatik askatzeko. Laguanaiak erregearen gana joan ziren. Astronomoak hitz egin zuen erregearen aurrean. Badakigu zure alaba non dagoen, baina itxasoz joan behar da ura dagoen tokira. Itxasontzi bat behar dugu ara iristeko. Gero, itxasontzi horretan bertan ekarriko dizugu alaba. Hori entzun zuenean, erregeak bere itxasontzirik onena lau anaiei emateko agindu zuen. Sartu ziren laurak itxasontzian eta erregearen alaba askatzera joan ziren. Itsasoa urdin-urdin zegoen. Lau anaien ontzia aurrera zihoan. Olatuek txip eta txop egiten zuten ontzia jotzean. Iritsi ziren
eren sugea zegoen inguruko itsas bazterrera. Astronomoak esan zion orduan lapurrari. Han zego kerregiaren alaba. Joan adi eta lapurtu ezak. Gu hemen egongo gaituk ire zain. Kontu zibili. Isilik joan zen lapurra. Eren sugea zegoen tokira. Eren sugearen alaba, eren sugearen ondoan negarrez zegoen. Eta lapurrak heldu zion erregearen alabari, eta itsasontzira eraman zuten. Lapurra eta erregearen alaba itsasontzian sartu zirenean, orduan txesnatu zen eren sugea. Eren sugeak erregearen alaba lapurtu ziotela ikusi zuenean, marru beldurgarri bat egin zuen. Tximista baino ere azkarrago joan zen itsasontziaren ondora. Baina antzegoen eiztaria bere eskopeta miresgarria hartuta. Tiro jo zuen eta zilipurdika batzuk egin ondoren bertan gelditu zen hilda. Baina zilipurdika zebilela, eren sugeak itsasontzia zulatu zuen. Itsasontzia urez betetzen ari zen eta poliki poliki beherak hasi joan. Erregearen alaba, beldurturik, negarrez hasi zen. Astronomoak esan zion jostunari. Nonduk ire horratz miresgarri hori? Edo zer gauza josten duen horratz hori? Orain ikusiko diagu egia dan ala ez. Jostunak atera zuen bere horratz luzea eta itsasontziaren zuloa josten hasi zen. Berria bezalaxe utzi zuen. Eta erregearen gana joan ziren, alaba eramatera. Astronomoak esan zion erregeari. Nik aurkitu dut zure alaba, eta neu ezkonduko naiz berarekin. Ez, niri tokatzen zait berarekin ezkontzea. Neu lapurtu dioteren sugeari eta, esan zuen lapurrak. Eiztariak orduan. Eta nik, eren sugea hil izan espanu zer? Zer gertatuko zan orduan? Neu eskonduko naiz erregearen alabarekin. Eta nik itsasontziaren zuloa josi espanu zer? Denok bitoko ginen bertan? Ni eskonduko naiz erregearen alabarekin. Eta egunen batean errege izango naiz. Erregeak ez zekien zer egin. Denek zeukaten arrazoi. Nor aukeratuko zuen bere alabarentzat. Pentsatzen egon ondoren, honela hitz egin zien erregeak laua nahiei. Laurok ezkondu nahi duzuen nire alabarekin. Nik bat aukeratzen badut, beste denak haserre geldituko zarete. Hauxe da nik pentsatu dudana. Nire alabarekin, ez da inorrez konduko, baina diru pilo bat emango dizuet bakoitzari. Eta alaxe egin zuen erregeak. Diruz betetako poltsa bana eman zion bakoitzari, eta lau anaiak pozik joan ziren etxera. Eta hori alabazan, sardadilla kalabazan.